Una Muruarekin gaude hemen, Royalty hotelean, jazagutzen dugu hotel hau, albiste honak, kaskarxiagoak, jaso ditugu hotel hontan. Ez dakit Ainhoa Muruaren gandik ze albiste, ze aldarte, Ainhoa konta iguzu pixka bat. Bueno, notizio zonak ez. Azkenean, Kalkaneoan haustura dakar eta lana pizutara ez. Kolpe gogorra izan da, baina aurrera jarraitu behar da eta ikusiko dugu ez, hasiera batean lur jota neon, bai, baina saiatuko naiz ahaleginak egiten behintzat irteran egoteko eta iristen naizen lekuraino ez, eta ze bukatzea ia ezinezkoa izango korrika ezin dutelako, baina horra hasi hau.